Ze mugimendua dagoen garraio publikoaren tarifen inguruan azken hilabetetan. Gogoratu behar da, ekainaren amaieran Espainiako estatuak, Espainiako gobernuak esan zuela, 150% deskontua aplikatuko zuela bere eskumeneko garraioetan, aurre egiteko hemen azaldu den garestitzeari, bereziki erregaietan oso argia izaten ari zena. Eta baita ere, autonomia erkidegoen eta tokiko administrazioen menpeko garraioetan ere 150% deskontu hori egon zedin, 130% Espainiar estatuak ordainduko zuela adierazi zuen, ezta? Eta beraz, uztaila izan zen oso mugitua hemen, ezta? Eta nik uste aitortu behar zaiola Eusko Jaurlaritzari ondo egin zuela lana uztaila horretan adosteko gainerako garraioan eskumena daukaten administrazio publikoekin nola ordainduko zen 120% hori, ezta? Eta horrela herritarrek izateko 150%ko deskontua baita ere hemengo EAEko garraioetan. Arazoa izan zen, abuztuaren hasieran, Espainiak esan zuela bere eskumeneko garraioetan beherapena ezela 150%koa izango, baizik eta 100%koa. Eta beraz, Renfe, besteak beste, doakoa izango zela. Eta horrek gure ustez sortu ditu desoreka batzuk, ezta? Eta bereziki EAen bi puntu geografikoetan desorekak sortu ditu, batez ere eskerraldean, Santurtzi eta Bilboko korridorean, Santurtzitik Bilbora edo aldrebes joan behar den bidaiari batek oraintxe bertan aukeratu behar du ea Bilboko metro hartzen duen 150%ko deskontuarekin edo Renfe hartzen duen 100%ko deskontuarekin, alegia doan. Eta berdina gertatzen da, antzekoa gertatzen da, Bidasoaldea eta Donostialdea lotzen dituen korridorean. Irun eta Donosti artean bidaiari batek aukeratu behar du ea Euskotren hartzen duen 150%ko deskontuarekin, ala Renferen aldirikoa doan dena. Eta, desoreka horiek mantendu daitezke datorren urtean erabakirik hartzen ez bada. Ze, Espainiar estatuak urriaren hasieran jada iragarri zuen Renferen doakotasuna zabalduko duela urte osoan, 2023 osoan, eta hemen azaroaren 24an gaude eta oraindik ez dugu erabakirik hartu zentzu horretan. Beraz, guk begi honez ikusi genuen Elkarrekin Podemosek ekarritako proposamena beherapen horiek luzatzeko, eta horregatik iritsi gara erdibideko proposamen batera, gure ustez oso ona dena, eta erraza izan da ailegatzea proposamen horretara, eta beraz eskerrak ematea Elkarrekin Podemoseko iuko Iñigo Martinezi. Proposamenak bi puntu dauzka. Lehenengoan eskatzen zaio Jaurlaritzari 2023ra zabaltzea edo luzatzea 150%ko deskontuak garraio publikoan, urtearen erdian ebaluazio bat eginez, ikusteko bilakaera zer moduzkoa izaten ari den, eta bigarren puntuan eskatzen dena da Euskadiko garraioaren agintaritzan Jaurlaritzak eta gainerako administrazioek, garraio publikoan eskuduntzak dituzten administrazioek, sistema homogeneo bat egin dezatela deskontuak aplikatzeko modu progresibo batean. Beste modu batera esan da, nolabaiteko mugi sistema eramateko baita ere barik eta bat sistemetara jada dauzkatenak deskontu batzuk progresiboak, baino ez hain argiak. Eta beraz uste dugu, maiztasuna saritu egin behar dela beherapenak ematerako orduan, eta baita ere errenta ikuspegia txertatu behar dela. Beraz, horiek dira bi puntuak, egia esan atzoko Bizkaiko batzar nagusietan aprobatu zen mozioaren testu oso antzerakoa da. Atzoko mozioa EH Bilduren ekimenez eraman zen aurrera, batzar nagusietan eta PSE-rekin erdibideko bat adostu genuen, eta alde bozkatu zuten bai PPk eta baita Elkarrekin Podemosek ere, eta beraz, uste dugu, naiz eta gaurko erdibideko zuzenketa honetan beste geometria politiko bat jaso, espero dugu Kamara honen gehiengoaren apoioa, babesa, eta bereziki PSE-rena azken hilabetean uste dugulako, deklarazio publiko batzuk egin dituena, neurri hau 2008an luzatzearen alde, ezta? Bai idazkari orokorra, baita Arriola sailburuak berak, azaldu digu, neurri hau posible dela luzatzea. Eta
aurrekontuen eztabaidan datu zehatzagoak eman zizkigun Arriola sailburuak, ezta? Esan zigun 2023 osoan Jaurlaritzak 50% deskontua berak ordaintzen badu bere eskumeneko garraioetan, horrek gutxi gorabehera suposatuko lukela 26 milioiko inbertsio bat, eta ez bakarrik hori, beste hipotesi bat ere luzatu zigun, eta zen egingo balu estatuaren papera, 4 hilabete hauetan estatuak esan den bezala 130 ordaintzen ari da, Jaurlaritzak hartuko balu estatuaren papera 2023 osoan, eta beraz 130 hori ordainduz, ez bakarrik bere eskumeneko garraioetan, baizik eta besteetan, horrek igoko luke kantitatea 26 milioietatik 71 milioietara. Beraz, halako neurri batetaz hitz egiten ari gara. Garestia da? Bai, baino beti bezala zerekin alderatzen den. Uste dugu posiblea dela, Jaurlaritzak remanenteak dauzkala, eta uste dugu egokia izango zela eta beharrezkoa. Esan behar da baita ere kalkulo horiek eginda daudela, garraioan bidaiarien igoera bat kalkulatu 9%koa, eta hori ere azpimarratu behar da. Neurriak, akaso orain arte 3 hilabete hauetan, ez ditu eman emaitza espektakular batzuk 2019rekin konparatuta, baina kontuan izan behar da pandemia bat egon dela tartean eta oraindik garraio publikoa erabiltzeko ohiturak berreskuratu behar dira, baina konparatzen baldin bada 2021ekin, alegia neurria egon baino lehenagoko momentuarekin, emaitzak oso onak izaten ari dira, eta hemen aipatu dira 12% eta 20% bitarteko igoerak jasotzen ari dira garraio publikoan. Beraz, jendeak oso ondo hartu ditu beherapenak, jendea erabiltzen ari da, herritarren poltsikoak noski eskertzen du neurri hau, eta gure ustez ingurumenak ere eskertzen du, azkenean ibilgailu pribatua alde batera ustea sustatzen duelako, garraio publikoa erabiltzeko. EH Bilduren ustez, eztabaida tarifarioa ez da garraio publikoaren muina, gure ustez garrantzitsuagoa litzateke inbertsioak egitea garraio publikoaren kalitatea hobetzeko, alegia maiztasunak hobetzeko, flota berritzeko, azpiegituren mantenimenduan inbertsio gehiago egin behar dira, langileen lan baldintzak ere garrantzitsuak dira, eta hor uste dugu indar gehien egin behar dela, baino, eztabaida tarifarioa ere, garraio publikoaren duintasunaren parte bat ere bada, eta zentzu horretan, uste dugu gaur ona ekarri dugun erdibideko proposamena Elkarrekin Podemos eta EH Bilduren artean sinatutakoa ona dela, eta esan bezala, espero dugu Kamara osoaren babesa.